Kaixo guztioi, ni Olaz Bengoetxea naiz eta soziolinguistika klusterrean nabil teknikari eta ikerketa lanetan. Uztailaren 9 eta 10ean Mintzolak antolatutako udako ikastaroan izango naiz, ahozko komunikazioan eragiteko aukerak aztertzen hezkuntza arautuan hitzaldia emanez. Badakigu ahozkoa oso zabala dela eta ahozkoan baitan baitugula ahozko gehiago, gu batez ere bereziki ibiliko gara gela barruan elkarrekintzaren bitartez sortzen den ahozko horretan eta ikasleen ahozko konpetentzietan zentratzen den eremu horretan. Soziolinguistika klusterraren lan ildotako bat da, orain dela urte batzuk. Bestalde, badakigu hezkuntza arautuan, hezkuntzan, D ereduak geroz eta gehiago zabaltzen ari dela, baina ez dugu ahaztu behar, ezin diogula begiratu testuinguru soziolinguistikoa alde batera utzita. Uztailaren 10ean, gune soziolinguistiko ezberdinetako hainbat ikerketa aurkeztuko dizkizuegu eta bertatik ateratako gako batzuk partekatuko ditugu zuekin. Eskerrik asko eta laster arte!